Eta Hondarribian dagoen eskola bakarra publiko bakarra eta 1000 ikasle inguru ditugu. Orduan, banatuta dagoen 3 edifizioetan, Hondarribian 3 eremu ezberdinetan, 3 auzo ezberdinetan. Zatarka ditzen dugu eskola txikiari, 2 elizeko aurrak ditugu. Hor ditugu 9 gela, 174 ikasle. Biterin dugu aurre hezkuntzako 2. ziklo, 4 urte, eta lehen hezkuntza, lehenengo eta 2. maila. Ikasle ikusten duzute 9 gela dire, eta lehenengo eta 2. maila 225 gela. Eta hemen Mordarin da eraikina berriena dugu, hori da Hondartzaldera eguna, eta hor ditugu ja 2. ziklo eta 3. ziklo. 926 ikasle. Momentuz, kopuru hauen mantenduko dire, baina ja urreko urtetan jaitsiko da pixka bat, zeren jaiotze tasa jaitsi da pixka bat, orduan dugu 4-5 lerroko eskola dugu, eta jaitsiko da pixka bat 4 mantenduko gara. Eta hori esplikatuko dizue Sagrario, nola hasi ginen IKK-ekin, ez ginen hasi gela, baizik eta proiektu handi bat egin genuen, eta denak sartu ginen batera. Urtetik, bandera, 2 urtetik, 6. mailaretan. Bai, 2010 ikasturtean, gure eskolak hori, asteazkenetan badugu bi orduko saio batzuk astean formaziorako. Eta ikasturte bukaeran, erabakitzen dugu zerren inguruan egingo dugun formazioa. Eta, bete bat naiz, eta bete nindugunean ikusi denun IKK-i. Beste eskola batzuk aurkezten zuten, esperientziak, eta orduan proposatu genuen. Talde bezala proposatu genuen formazioa urtean izatea honen inguruan. Eta egia esan da, 3 aukera zeuden, eta izan zen gaina bosketa bat pixka bat gero aldatu genuen eguneko erdia gutxinez behar zela, baina ia eren bat izan zen gauza bakoitzerako, eta honetan boto gutxi batzuen batik atera zen. 2013an formazioan gai honekin hasi ginen. Horrek ziurtatzen du klausura osoak parte hartzen duela. Formazioetan egiten ditugu modu ezberdinetako bilera, baina klausura osoa imputatuta zegoela, eta gure eskola prozesua izan zen pixka bat alde horretatik berezia. Beste bat ikusten dugu gelan hasten dela eta jaten dela onditzen, eta hori horrela izan zen. Eta, hasi ginen, bi koordinatzaile hasi ginen berritzegunera batean, ilusio handiz, eta hasi ginen berritzeguneko minterian parte hartzen, eskolan ere hainbat saio antolatu genituen IKK-i aditzera emateko, eta saio egiteko batzuetara etorrezen berritzeguneko aholkularia. Lehen ikasturtean, helburu moduan, jarri genuen batez ere A-eremua lantzea. Horretan ari ginen, eta B-eremuko egitura bat, gutxienez, hileko bakoitzean probatzen zatea. Eta horretarako antolatu genituen, B-eremuko egiturak laburtu egin genituen horrela, eta gela guztietan gortzen genituen laburpena. Orduan, helburua zen gutxienez probatzen, jendea probatzen zatea. Eta, lehen esan duan bezala, gogotxo hasi ginen, baina ikusi denuen gogoa produkzioa etzela nikoa. Aurrera eramateko proiektu aurrera eramateko logistika behar da, logistika eskatzen du, eta behar zuen beste antolaketa da. Eta hori behar-beharrezkoa zen zuzendaritza taldearen implikazioa, ezin genuena egin. Eta hori dela eta, horreko ikasturterako, orain ikasturterako izan dena zuzendaritza taldearen aldaketa. Eta hortan, zuzendaritza aldate berri honek, erabakizun zuzendariak, ikasketa buruak ere bai, sartzea buru belarri horrekin indarra eta bultzakara egiteko. Orduan horrek zaten den bezala, koordinazio talde osatu genuen oso sendo, 2 ikasketa buru, kasu honetan Sagrario, eta ni. Gero, 2 koordinatzaileak izan zela jaion eta beste pertsona bat, eta haurreskuntzako eta LDH-ko. Nina izan haurreskuntzako eta berari ere LDH. Orduan horrekin ziurtatzen genuen HH-tik LDH-era prozeso mantentzen zela eta abiatzen zela A-eremu, B eta edatzen
Orduan, formazio ubitzen ginen, ostegunero 2 ordu. Orduan, mintegira joan ondoren, jasotzen genituen ideiak, zuen praktikatzen, teoria eta hori dena, eta horrekin antolatzen genuen hurrengo saioak. Egiten genituen maila bilerak, egiten genituen ziklo bilerak, eta interetapak 2 urtetik 6. mailako saiok jende nahastuta. Orduan, hasi ginen poliki-poliki hor esaten duen bezala. Aereno sakondu. Ikusi genuen beharra, profesionalaren beharra. Beremo egitura poliki-poliki joan ziren ja gehitzen. Eta sekuentzietan, unitatetan, proiektotik, poliki-poliki hasi ginen txertatzen. Matematika lantzeko, zer da egokia, ingurune hau lantzeko, zer lantzeko. Eta beremo poliki-poliki batez erabiatu ziren ja bigarren ziklotik aurrera. Eta txikiekin, poliki-poliki, gure beldurrarekin eta gure zalantza handiarekin. Horrela egiten genuen 14 eta 15. Eta memorian ikusi genuen ondo egiten ari ginen. Orduan, aurten, 15, 16, jarraitu dugu sistema horrekin. Izan dugu koordinazio taldeak. Bakatu atzera. Eta hor ere bai badugu, hemen urte honetan ere bai osatu genuen inguru zerak IKKI batzordean. IKKI batzordean maila bakoitzeko kide bat dago. Eta gaur egun. Eta horiekin dugu hilabetean behin bilera bat. Beraz, mintegitik gure batzorde txikia jasatzen dugu batzorde hundira, transmititzen da, edo saiatzen gara, guzti eratzea bilera. Eta urten horrekin, memoria ikusita ondo jaten ginela, jarraitu dugu. Eta koordinazio taldea mantentzen dugu, 2 koordinatzaile hautzen idoia berria dugu, eta beratara ditugunak gaur bideo PowerPointa egiten, berara aurrezkuntzakoa, nire jarraitzen dut aurrezkuntza, eta lehen ditugu BIF-NH. Ordan horrekin, mintegiaren laguntzarekin, ari gara ja, edatzen aeremua, beremuan ja, txikiekin aurrezkuntza ja, ari gara pikin bat gehiago, 2 urtetan dinamikak egiten ditugu, zer oso txikile dire, eta egokitzarrepenarekin nahiko dute, eta hori kurtsu bukaren txikiekin 2 urtekoekin, ja gauzak egiten dure. Foto bat badiagian, eskola bat egiten, folio birakaria, bai, foto birakaria, eta bere horako gozak egiten ditu. Gero ere bai, guraso bileretan, aurreko urtean, prestatu genuen PowerPoint, aurten, guraso bilera horroko horietan erakusteko. Zer jardatza gure IKKI. Eta aurten ja, prestatu dugu berri bat, gurrengo kurtsorako, gurasoi erakusteko. Aurten ere prestatu genuen txosten teoriko bat. Hau kurtsoa banatu genien irakasle guztiei, eta azkenean, hemen jaso ditugun mintegitik jasotako materialak, hasierako PowerPointa pixka bat hurbiltzeko, eta gero, aeremoaren inguruan, pasarrizki guztuen teoria, egin genuen gana izan zen pixka bat pasatako fotokopiak nahiko pilatua zegoen eta iruditzen zitzen pixkat erresago irakurtzeko, egin dugu zabaldu eta itxura pixka bat mantendu, baina hau da, berez, piketik etortzen dena, teori guztia, orduan aeremua, egitura, beremuan gu banatu ditugu egitura batzuk beremuko oinarrizkoak eta deribatuak deribatuak espezifikoak bigarren zikloan erabiltzen ditugula eta besteak deribatuak haurrezkuntzan eta lehen zikloan ere erabiltzen ditugu. Hemen daude, teoria. Gero aipatu dugu, beraiek egindako lan hori, geretan badago laburtua, umeek ere irakasleak izateko eta teremoaren inguruan berdin, teoria. Baina, hau, kurtso hasieran irakasle guztiei eman genien, eta, etorri diren edo ordezko pixkat horrela, pixka denbora bat pasatzen dutenak eskolan, olako bat ematen diogu. Hau da pertsonala. Norberak, azpimarratzeko, erabiltzeko eta egiteko. Beste materialak gerakoak dire, baina hau da pertsonala. Eta etortzen den irakasle berrieni ematen zaio. Jakiteko zertan ari garen. Batzuk etortzen dire ja trebatua, baina beste batzuk berriak ematen zaio.
Gero, beste gauza bat egin dugun aurten izan da, gure txosten teoriko, etxera edo txostena, informea. Hilero bidaltzen dugun informean, gure informea, olako itxura daka, gai bakoitza ebaluatzen da, eta bukaeran badugu nortasun alderdian. Nortasun alderdian agertzen zen, iten bat agertzen zen, taldalanean ondo moldatzen da edo, eta egin duguna izan da, norbere buruarekiko, besteekiko, eta jarri dugu bereziki, azpiataltxo bat talde lanarekiko. Eta hor, esalditxo batzuk daude, lehenengo hori, elkarlanean moldatzen da, jarri genuen txikiekin, lehenengo mailakoekin, hau lehen hezkuntzako informean. Gero, badire, bi item errepikatzen direla lehen hezkuntza osoan eta da adostasuna lortzeko alekin egiten du, eta bestegi laguntzeko prest egoten da. Eta gero, bigarren zikloan, bereziki jarri zuten, dagozkion ardura betetzen du, eta hirugarren zikloan besteen iritziak kontutan hartzen ditu. Orduan, pixka bat sailkatu genuen, errebisatu behar dugu, nola agian aldaketatxo batzuk edo, baina baina egin presente egotea, talde lana, hemen. Josunek aipatu duen bezala, gela bileretarako prestatu genuen PowerPoint txiki bat eta gela bilera guztietan aurkeztu zen, aurrekoa izan zen nahiko xinplea, eta aurten prestatzen ari gara agian denbora badugu pixka bat, beste bat, eta orduan gure asmoa da hori, gela bilera guztietan gauza bera ikustea. Eta aurten ere, lortu duguna da, pandemuzeko balorzioan agertzen zen, egiturak lantzerakoan eta talde kopurutsuak ditugu, 25 inguru. Orduan bai aipatzen zen, batzutan irakasle bakar batek erakusteko eta lan egiteko eta zaila izaten zela, eta hor laguntza jarri behar zela. Orduan, aurten, erabaki dugu gure arteko laguntzetan, entzatzen dut beste eskoletan ere, zuetetakoa dagoenean, ondoko gelan sartzen gara laguntzak ematera, eta lehen hezkuntzan horietako bat da beti ikakaiko egitura bat lantzeko. Orduan, astean behin gutxienez ziurtatuta dugu hori. Eta hori bai ikusten dugu izan dela oso erabaki ona. Zeren behartuta zaude, etortzen da beste pertsona bat, eta zu egin behar duzu. Zerbait bestela gelditzen da norberaren, eta askotan gainera taldea erdibitzen dugu, bi azpitalde egiten dire, bi espazio aukera dugunean, ere bi espazioetan, eta askoz ez errexagoa da. Taldeekin eta lan egiteko eta egiturak lantzeko, edo denerako, talde erdiarekin. Eta nik uste dut, berritzegunetik ere bai, jaso dugu laguntza, ez bakarrik dugu mintegietan eta horretan txikira, bezik eta etorri da eskolara, gai ditu, no? Bai, hori ikuste dut, agertzen da orain, aurtengo helburuetan, aurten helburu bezala, jarritan egin dituen aeremoaren garrantziaz jabetzea, zeren batzutan ematen du, aeremoa, jazta, egin dugu, eta taldeak eginak daude. Eta orduan, aurten bai nahi genuen pixka bat, tutoritza saioi bere garrantzia eman, eta horrekin ere bueltak ari gara, zeren azkenean, taldea ez badago kohesionatuta, bestea ezin da egin. Eta ematen du, ez aeremoa egin genuen, eta jazta, taldea egina dago ez, taldea asko landu beharra da. Ero eremuko egiturak, bai nahi genuen ikasgeletako programazioan txertatzea. Baditugu gauza batzuk nahiko finkoak direnak, eta horiek idatzi egin ditugu gure sekuentzietan. Idatzita gelditzen da, hemendik aurrera ere idatzita dagona, hor geldituko da, bestela batzutan zaila da mantentzea. Eta eremoa eratzen hastea, hori zen gure aurtengo helburua, eta gure aurtengo saio orokorrak asko joan dire horren inguruan. Eta hor, agertzen dire hori, zer lan saio mota egiten ditugu. Aipatu dizuet, guk dugula, astean 2 ordu, asteazken eguerdietan, 2 ordu ditugu formaziorako. Eta horietako asko erabili ditugu honetan. Eta, batzutan, maila ekintzak adosteko, normalean erabiltzen dugu. Hori baita ere, 5 lerroko eskola bat da, eta orduteriaren barruan, badugu maila koordinazioa. Bermatzeko, denak koordinatuta dezala. Maila bilera horietan batzutan adosten dire, gaur, aste honetan matematika egiten dugunean, normalean buruketa, bat bilau edo arkatzak erdira edo hor baten dire adosten. Beste pauso bada zikloka. Zikloka ostegunean.
Bai, edo batzutan ere erabili ditugu asteazkenetakoa, baina, bueno, ziklo dagoenean bai iruditzen zaigu, ja, ziklo batetan, bi mailak adostutako gauzak, pixka bat, ja, idazteko modukoak edo sistematizatzeko moduan direla. Eta hor txertatzen dugu, zer egiten dugu. Gero baditugu batzutan, bilera handiak etapaka, lehen hezkuntza eta aurre hezkuntza, eta hor normalean, bai, behartzeguneko aurkularia etorri da, eta egin ditugu hor barruan ere zenbaitetan egiturak landu, eta Josunek lehen aipatu du. Noizbehinka ere egiten dugu. Irakaslego guztia, 4 talde txikitan banatu, baina 2 urtetik 6. mailara, eta hor, kurtso hasieran ikusi genukeren bideo bat, ebaluazioaren inguruan, batzutan gure elkarren arteko bideoak ikusten ditugu, zer batzutan, baina eskola handia ez da egoezela zer. Aprobetxatzen dugu, praktikak elkarrekin Gure barruko bideoa bai. Eta hor ikusten da eskola osotasunean. Eta gero ja, ondorio bezala, guri iruditzen zaigu, askotan agertu da, ordutegiaren barruan eskaini behar zaio denbora eta espazioa. Eta proiektua presente egon behar du. Talde sustatzaile baten beharra dago, karrotik norbait joan behar du tiratzen, eta horretarako berritze, eta gure ustez talde horrek ere parte hartu behar du berritze hori komiterian, zen arazoaz, eta azkenean, askotan ilusioa berrizten da, indarra galtzen ari zarenean, batzutan ikusten duzu inguruko bere berdin daudela, eta esaten duzu, bagoaz, baina ideiak asko hartzen dire, hor ere konpartitzen ditugu askotan esperientziak eta hartzen dituzu oso berazgarria iruditzen zaigu. Eta, gero aipatu dugun bi talde mota, bai homogeneo, bai ziklo, eta baita heterogeneoa, goitik bera ikusteko eskola. Eta gero, gure irakaslegoa ere, gure nelan bezala, oso anitza da, norberaren implikazio maila, norberaren, nik uste dut denoi gertatzen zaiguna, baina, saiatzen gara taldean ere, ilusio hori izten dugun eta gehienetan hori, zut ikusten duzunean, ondoko gelakoak kontatzen duenean, nik egin dut hau eta horrela, eta ondo atera da, edo egidan, hau probatu dut eta ez da ondo atera. Hor ere, denon artean, denen esperientziarekin, aderazen gara eta. Pero elkarri ematen dizkiogu laguntza horiek sagrarioak aipatu ditunak, horrek bermatu du, halako implikazioa zutenek ere egin behar izatea. Ze batzuetan zaila da. Eta orokoak ideiak ematen dira. Hanik horrela egiten dut, eta bai. Gure arteko elkarlana ere oso handia da. Familia esker.